arratsaldeko 6ak puntuan. Imanol Pradalesek etorkizuneko estatutu itun berri bat lortzea defendatu du asteazken honetan Euskal Gizarteak planteatutako behar eta eskubide berri erantzuten lagunduko diguten eskumenak barne hartuko dituena. Un pacto orientado por un triple objetivo. Primero, garantizar y actualizar... Bilboko Forum Europan publiko egindako proposamenaren arabera, itun berri honek aukera eman behar du Espainiako estatuarekin aldebiko harreman bat finkatzeko eta horrekin batera Euskal errealitate nazionalaren aitorpena, Euskal Gobernuaren berezitasuna eta adostutakoa benetan betetzeko berme sistema barne hartzeko. Gipuzkoara etorrita eta HTA aipatuz Gipuzkoako PSek asteazken honetan batzar nagusietan berretsi du abiadura handiko trenak Gipuzko eta Nafarroa lotuko dituela Ezkio itsasoko geltokiaren eta Aralarrazpiko tunel baten bidez. Enekoa du ez idazkari nagusiak defendatzen duenaren kontrakoa berretsi du Gipuzkoako PSek. Eta Espainiara begira jarrita auzitegi konstituzionalak babestu egin du 2022ko otsailean Espainiako Kongresuan egindako lan erreformaren bozkaketa Alberto Casero PPko diputatu ohiaren elegitea atzera bota ostean. Caserok bere errekurtsoan adierazi zuenez, bere boto telematikoa bozketaren amaitzarako erabakigarria izan zena, akats informatiko eto pertsonal ageriko baten ondorioz izan zen, izan ere berak ez zuen baiezkoa bozkatu nahi, hala bozkatu zuenean. Horren aurrean auzitegi konstituzionalaren osoko bilkurak aho batez ezetsi du PPko legebiltzarkide ohiaren errekurtsoa. Arratsaldeko 6:02 Naiz Irratiko denboraldi berriaren aurkezpenarekin utziko zaituzte segidan. Gero arte. Naiz Irratia. Ikusmenak itxututa gaude, ta denborarik ez daukat, gehiengoak beste non baiten, egon nahiko luke orain, aukeratu zure drama, pantalla ispilu bata, hauxe da jasoko duzu mundua. Isiltasunaren bagoian idazten, tren batean nago, kantu bat egin Arratsalde on dagizuela guztioi, iraiak pendit zail bat dirudi gehienetan, baina badira ikasturte berriko hasiera arindu dezaketen elementuak. Adibidez, goizetik gauera, ia etenik gabe konpaina egingo dizun irrati bat. Naiz Irratia egiten dugun denok zuen sukalde, auto eta lantokian sartzen garenean horixe egiten saiatzen gara, zuen konpainia ona izaten. Gaur, 2024 eta 2025 ikasturte honetarako prestatu dizuegun konpainia orkestera gatoz, eta horretarako gure estudioan elkartu ditugu irrati hau posible egiten duten protagonista haunitz. Denak ezin delako, baino gehienak bai. Naizen zuzenean ikusten gaituzue, nahi baduzue, eta irratiz jarraitzen ari direnentzat jakizue egia erraten ari naizela. Hau, benetako showetan egiten denean beti funtzionatzen du, hemen funtzionatzen duen, zeren eta estudioan gaudenak ez dugu ikusten nor dagoen gure erredakzioan, baino badakigu jende asko dagola ea zer dioten, ea funtzionatzen duen. Arratsaldeon! Ondo, showak funtzionatu du, eskerrik asko, eta esan bezala hemen jende haunitz elkartu gara, estudioak edo redakzioa txiki geratzeko zorian, eta denei, arratsaldeon zuri entzule baita ere. Eta hor kanpoan da bilena, Jon Telleria, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon, maite eta arratsaldeon daizuela guztioi, indartsu, hasi dugu gaurkoa, eta helburua garbia zen, irratia posible egiten duen familia guztia elkartzea, jateko eta edatekoaren bueltan ere, bai.
ikusten zaituzten pixka bat izerditzen hasita hemen erredakzioan gaudela esango diegu irratiz entzuten ari direnei, hor edatekoa badago, orduan esan didatenez, orain eratekoa libre da, hasi zaitezkete edaten, jaten oraindik ez, pixka bat itxarongo dugu, ondo baderitzozue. Maite, nola hasiko dugu kontu hau? Ba, ongiru itzen mazaizu Jon, titular batekin, adibidez. Hitz egiteko entzun egiten duen irrati bat garela erranez, edo aurreratuz denboraldi berriak dakartzan nobedade nagusiak. Nobedaden artean, hasiko naiz batzuk zerrendatzen. Adibidez, informazioaren aria goizago hasiko dela, goizeko 6etan, aniralsi mailak indartu egingo direla, kirol emankizun gehiago egingo ditugula denboraldi honetan, puntako musika saio berriak ditugula, musikariak ere ordutegia eta edizio bikoitza izango duela, bertso txapelketei jarraipena egingo diogula denboraldi honetan, Bilbo eta Iruñetik magazin berri bana hasiko dugula, Zebrabidea eta Bigarren kafeak euren ordutegietan jarraitzen dute bai, baina indar beritudik, gauza haunitz eta nagusiki, hasi behar dugu erranez, gu ondoen definitzen gaituena gure lantaldea dela, eta hemen lantalde horietako pertsona haunitz elkartu direla. Espero dut ja, Jon, edaten hariko direla, zintzurra bustitzea garrantzitsua baita. Oso polita geratu zaizu lantaldearena, baina egia da lantaldea ematen dutela, ze edateko proposamena egin diet, eta oraindik inor ez da usartu agian, fokuko kamerak ikusita ari dira, ez da izango lehena trago hartzen, eta horren beldur izango dira. Maite, ezagutuko dugu pixkanaka, egingo dugu bidea? Ongi, iruditzen zait, lehendabizi hasi gaitezen ere ondoan, ditudanetik, Joa Raizpura dago zuzeneko teknika lanetan, hemen kontzentraztuta, gero sorpresak etorriko direlako, Larraizotazo hemen kanpoko setean, eta hor, nik ez ditut ikusten, baina uste dut baietz, hor daudela, fokuko lantaldea, bideoaren inguruko guztiarekin, eta Jon, kontatu, hor nor ikusten duzu? Bueno, esan, edan dezaketu, benetan, hasiko gara proiektu ezagutzen bitartean, eta lehenbizi Xabi Abasolo agurtuko dugu, irratiko arduradunetako bat, kaixo Arratsaldeon. Arratsaldeon. Dagoeneko bide dezentekoa egin duela esan genezake naiz irratiak. Bai, eta hasiera etzen batere erresa izan. Izena publiko egin genuenean, izan genuenean naiz irratia dituko zela, justo gararen zorra eta espolioa gertatu zen. Emisioak abiatu eta gutxira, pandemia etorri zitzaigun, eta etxetik lan, eta goratuko zea. Eta guzti hori kontestu jakin batean, komunikabideen krisi egoera etengabe honetan, ez? Baina bi elementu azpimarratu nahiko nituzke bata, oinordetza, ez? Naiz irratia ez da utxetik abiatzen, abiatu zen momentutik, ja esperientzia pilatu bat bazekan, egin irratikoa edo infosazpi irratikoa, eta guri gustatzen zaigu oinordetza hori azpimarratu eta aldarrikatzea, ez? Eta bigarren elementua, ambizioarena, ez? Haundia izateko proiektu bat izateko jaiozan, irratia haundien pare lehiatzeko proiektu bat, eta hortan ari gara, honen lekuko da ambizio edo bokazio hori, eta aurten ere programazioan jauzi bat ematen ari gara, hori mugarri bat izatean nahiko genuke, estudio berriak, punta-puntakoak, lantalde sendo bat, pausu desente eman ditugu eta oraindik baditugu pausuak emateko, adibidez hiriburuetan irrati estudio berriak jartzeko lanetan ari gara, orduan ez gara geldi egongo. Txin, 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 txin. Diru balio du horrek. Bai, asko gainera eta, espero genuena baino gehiago. Eta are gehiago, gure sektorean dirua sobran ez dagoela, ez? Alde batetikan, etzigu asko gustatzen esatea, baina egia da ere, irratigintzaren sektorea eta euskarazko irratigintzaren sektorea, sektorea ahaztua eta pixkat maltratatua izan dela instituzioen aldetik, ez? Oraindik ez dugu jaso euskarazko proiektu handi batek beharko lukeen babesa instituzioen aldetik, baina egia da komunitate sendo bat dakagula, hasieratik lagundu diguna, auspotu gaituena, eta aurrerantzean ere hurrengo urtetarako ditugun erronkei eusteko oinarri sendo bat eskaintzen digu komunitate horrek. Hala izan bedi. Denon oberako. Hori da.
Bueno, eta okerrez banago, Jon, ondoan ere badituzu, naiz eta garako kideak, irrati hau ez litzateke dena naiz eta gararen baitan geratu edo garatu ez balitz. Hala da, esan dizuet gauza bat, ja pixkaten zirkulo handia egiten ari gara, barruan baditugu aulkiak, orduan batzuk, eserita lasa egon eduzuenak, hasi batzuk sartzen eduzu barrura, eta hartara, ze barruan musika zuzeneko barruan izango dugu. Orduan, hola estuan txantzadetenak, barruan baduzu lekoa. Bueno, esan da bezala, gure proiektua naiz eta gararen aterpeari esker ere garatzen ari garen kontua da. Artefaktuaren ariketaren bidez ezagutu dugu pixka bat komunikazio proiektu honek izan duen garrantzia. Iñaki Soto, gara, kaixo, atxaldeon. Badu, egindako bideak eta egiteko duenak zer esana. Bai, ejerzizio horrek erakusten du, azken mende erdi bateako goaz eta izan degun eragina, ez? Komunikabide batek eduki behar du borondatea eragiteko, ez? Ez bakarrik kontatzeko atzo ze gertatu zen, baizik eta aurre ikusteko ere, zer klasen nahi dugun, nola nahi dugun jendarte bezala antolatu, eta ez izan besterik gabe aurretik gertatu den horren notario, baizik eta pixka bat ere herri batek dazkan gogo edo ametxen testigantza emateko gaitasun hori izatea, ez? Eta artefaktuak erakutsi du gure aurrekoek eta hori eskertu behar zaie, hori egiteko kapazitatea izan dutena, ez? Hane Urkiri, naiz, kaixo, arratsaldeon. Esango dugu esatute sortzez garbia, internetez sortua bintzat, naiz, garapen horretan mugarri berri bat eta aurrera begirakoan ezinbesteko erreferentzia. Eta nik uste dut gizartea eraldatzen duan heinean, naiz ere ezinbesteko bilakatu dela Iñakik aipatu den eragiteko gaitasun horretan, ez? Gizarteak eskatzen dugu bere innovazio eta bere horrekin internet izan behar dela abia puntua eta naiz horretan ere izan zen ez da itxaitzin dari, baina bai euskal komunitatean urrats sendo bat eman zoana bere garaixan eta urtiak pasala ere eraldatze horretan ere erreferente izan dela eta erronkak bere gain hartu doana eta esango noan baita ere komunitate baten helduleku ere bilakatzen dela, ez? Irratiaren helduleku, gararen helduleku eta baita beste publikazioen helduleku eta baita arpidetzako txoko eta eraiteko gaitasun horretan marka eta hori esan detena referente bat. Bueno, ia menderdiko bidea, ia beste horren beste irauten dugun. Informazioaren aria naiz irratian. Begi lekuona. Informazioaren aria. Sara Iriarte. Bueno, Sara Iriarte eta Pegi lekuona hor bildu zaizkigu onat eta bertan zaudetenei, redakzioan zaudetenei, erramarni zuen lasai, elkarrezketa formalak bukatu direlako, baina Pegi etorri zaigu Amerikan ajantzita elegante. Berde bezala. Bueno, arratsaldeon bioi. Arratsaldeon. Mikrofona aurrean jarri eta ia eskapatu zaizu egun on bat edo nola? Ez dakinik. Ze zuek goizetan aritzen zarete, goizean goiz, egun onak ematen, naiz irratiko entzulei, denboraldi berrian bigarren astean sartuta dagoeneko, goizeko aktualitateko magazina, nola hasi dauk ikasturtea Pegi? Hasi da, eta egokitzapen prozesu batean, udan egiten duguna eta orain egiten duguna ez berdina delako, baina gutxinaka eta pixkat txirrindulariak bezala bagoaz, batzutan etapa harinago bat, bestetan mendi etapa, hola. Batzutan HD, baina muskuloa egiten. Hori da. Sara, zure kasuan, ia Arratsaldeon erratetik, aurten pasatu zara egunon erratera, eta egiazko egunona. Gehiena ikitzerako mikrofono aurrean zaudezu, zuzara, hemen iratzargaioa goiztiarren jartzen duen pertsona. Alaba naiz, pozik maite, eta aipatu duzu, ia Pegik egunon esan duen momentu honetan, nik uste dut atzo esan nuela, egunon, arratsaldeko boletina ematerakoan, beraz, hemendik barkamenak entzulei. Bai, aurten apustu egin dugu, goizean goizetik jendearen bidelagun izateko, goizeko 6etan ari gara abiatzen informazioaren ariaren lehen edizio, eta ez dugu bakarrik egiten, ze gurekin jarraitzen baitute, badakizuen bezala, goizetako eguraldiaren solasaldiko lagunek adibidez. Eta okerrez banago, solaskide horiek hor daude, erredakziotik, Jon Telleriak baten bat harrapatzen duen. Hementxe ditu jende artean,
urrutira ikusten zaituztete, ez pentsa, Goizean bada, pozez hastea balio izaten du, eta horren parte izaten dira Xole Agirre eta Alonso Frances, kaixo, arratsaldeon bioi. Arratsaldeon bai. Ze plazerra izaten den goizeko 7 zuen berriketarekin haste eguna. Bueno, ez dakit, baino egiten dugu posible daukaguna. Bai, esnatzen gara goiz, lanera juteko, eta orduan ez da kostatzen ez hitz egitea, horri buruz, gainera, gustatzen zaigunari buruz. Hori ez da gure mundua, hori da, ez. Eta nire euskera ez da oso ona, ez da, eta egiten dut trampa. Jartzen dut erderaz, gero jartzen dut ordenagailuan, traduktorea, eta hortikan nago egiten, Euskera ona egiten dena, omen da esaten dute. Bueno, ez dakit, baino kulpa dauka peli. Zure kasuan, ez da. Kontuz truke sekretu da kontatu. Garrasi, baina, azkenean, meteorologia da munduko hizkuntza, orduan badakizu, ez badakizu zeri buruz hitz egitea, hitz egiten duzu eguraldiari buruz, eta punto. Ni urte pila bat daramat meteorologia hartzen herrian, Legazpin, eta baina ez da nire lanbidea, baina urte asko daramat horrekin, osea, ez bat ere kostatzen. Aurten ere bide bereti beraz, ez? Bai, hori behar dugu. Nik esan nuen ere alabari Maider, baina ez dakit ondo euskera. Ama, zu lasai, besteak ez dute egiten erderaz, eta esaten dute mesepone, balasai, zu hitzein euskera eta listo. Bai, ez. Niretzat ondo dago, gainera goizeko esnatzen, goiz esnatzen edo zazpiretan ez da hain goz niretzat, baina esnatzen direnentzat jakitea, seguraldia egin duen gauean, ze espero den eta hori, eta gainera zekabanatuta dago, azte egunetan, hainbat herritan, nik uste dut, ona dela jendearekiko, entzuteko, zer, hori, Euskal Herrian seguraldia egiten duen, ez da jakiteko. Uste dut irrati hau da, jende normala eta entzuten dugu denok, eta nik uste dut dala emisora oso bizitza gaztea, eta sumatzen da jende gaztea dagoela hemen. Estimatzen dugu, gaztearena ere bai, honezko horren gaztez garen ontzat, eta espero dugu, gustoz entzungo zaituzteko urten ere, Bai, eta hemendik nerekin hitz egiten duen Atzarrabiko Patxi, Patxiri eskuminak ematea, eta pena bada ona ez etortzea, behintzat elkarri ezagutzeko, eta eskuminak ematen. Dena den bihar goizean hitz egingo du berarikin, Hauze bihar goizerako zer hitz egina. Bai, hori da, bihar guri, nik egiten dut ostegunetan, eta zu ostiraletan. Ni ostiralean. Entzungo zaituztegu? Bale. Eskerrik asko bioi. Maite, hau eguna indartsu hasteko baliatu ohi dugun errezeta kalerik ez duena, eta baliatuko dut, informazioaren arian ezaugarriren bat, ikusten duzu, entzongo duzu ez, dagoeneko ez dago esan behar jendari tragorik hartzeko, hemen oso ondo, hori zen plana. Ni baliatu nahi dut, hori, informazioaren aria berezgarri egiten duen zerbait baldin bada, analisi mailak direla. Hori da, analisi mailak egunero, naiz irratian egiten direnak informazioaren ariko lehen da biziko edizioan, eta aurten badaude berrikuntzak ez da Pegi. Noski baietz. Kontatu pixkat, noski. Bai, txuletak garri dut plantilla guztiarekin, futbol partida bat izango balitz bezala, baina astelenetan. Garbina Biurrun, Ekina Torresagasti, Laura Mintegi izango ditugu, bi astean behin, asteleneko erreleboa Patxi Zabaleta eta Begoña erraztik hartzen dute, esperientziaren ahotsa, aste hartetan, Iñaki Soto eta Magoia Mujika, gara eta berriako zuzendariak izaten ditugu, zuzendarien analisi mailan. Asteartetan ere Mikel Urdangarin, Eguzki Urteaga eta Maider Galarri izaten ditugu, asteazkenetan eta gaur esaterako lehen aldiz elkartu ditugu Ainhoa Etxaide eta Aritz Otxandiano. Ainhoa Etxaide bueltan dugu, pasaden urtean ezen gurekin egon, eta Aritz Otxandianoenetzat esango dugu. Gaur izan da lehen aldia analisi mai batean parte hartu dena, eta ez baziru dirien bizi zeramala hor analisi maietan parte hartzen. Ostegunetarako berriz, edabideen maila, Ibai Fernandez Notizias taldeko kazetari
kazetaria, Maialen Ferreira eldiario.esekoa, Irai Oiarzabal etxeko kazetaria, Garata Naizekoa, Josu Alberdi Berria Egunkariko kazetaria, eta ostegunetan, eta aurreratzen dugu, biharko analisi maila ere nortzuk parte hartuko duten, bihar gurekin egongo dira, Garata Naizeko kazetariak direnak, Alaia Sierra, Martxelo Diaz eta Iker Bizkarguenaga, eta akaso urteko berritasun handienetako bat, bada izango dugula, kurtso honetan politikan aktiboki parte hartzen duten pertsonak, euren alderdiak ordezkatuz, eta primizian hementxen bertan esango dizuet, euren parte hartzea bermatu digutela, alderdi sozialistako Maria Luisa Gurrutxaga diputatuak eta Ezker Anitzako Inigo Martinezek. Gora primiziak eta ongi etorri albiste on guztiak Pegi. Zerrendatu dituzu tertuliakide batzuk, eta dena ongi bidean horietako batzuk egongo dira hor, erredakzioan, ez da Jon? Bai, hala da, hemen baditugu, analisi maiko bat baino gehiago, denek ez dute, pare batekin hitz egingo dugu. Mikel, beira, hor, Andoni Ordugunez beira, ondo ikus gaitzaten etxetik ere, Irai Oiarzabal eta Mikel Urdangaren, kaixo, arratsalde bioi? Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zuen tertulietan elkarri entzuten diezu ez, da? Askotan bai, gainera tokatu izan zaigu elkarrekin, behin baino gehiagotan, eta noski elkarri entzun eta elkarri erantzun ere bai, ez? Ez da, ohikoa izaten? Beste leku batzuten ez? Ez, eta egia da, askotan geuk ere trampak egin hori ditugula, aurretik pastatuta ekartzen dugu gutxora zer erantzun nahi dugun, eta gero egokitzen ditugula galdera erantzunak horretara, baina, nik uste garrantzitsua dela, eta alegin hori behintzat egiten dugula. Iazkoa ikasturte amaierarik gabekoa izan zen, aurten ez dakit agian laseixeagoa espero ote duzuen zuek? Sorpresarik baldin bada beti ere eskertzen da, bestela egia da, Mikelek esaten duen bezala, askotan oso planifikatua izan daitekela, ez? Solasaldia bera, eta nik uste dut honek badaukala zerbait ona, ez? Edo bentsat nik urte hauetako esperientzian ikusi dudana, tertulia mai batean nik uste oso garrantzitsua dela, espazio segurua edo erosoa, ez? Pixka bat konfiantzazkoa, eta batak bestearekin hitz egiteko nolabaiteko erosotasun hori sentitzea, ez? Nahiz eta adostasunak edo desadostasunak egon. Eta zentzu horretan, nik uste dut horretan asko ikasi dugula, eta horrek ere egiten duela gozoago, ez? Esperientzia bera. Bai, esan duzu, ea kurtso honetan atsedenik izango den, egia esan, ikuspegi filosofikotik beti ibiltzen gara patxada pixka baten eskean edo premian behintzat bai, eta uste dut, hain zuen ere, tertuliak badirela horretarako aitzaki bat ere, ez? Ikusten dugu egunean egun, orduz ordu, sekulako albiste pila izaten dugula, askotan zailtasunak izaten ditugula zer gertatzen ari den ere, jakiteko askotan esan da ez, asko dakigula, baina oso gutxi ulertzen dugula, eta uste dut, analisi maila hauek balio digutela, gu geuri ere, markotxo bat eskaintzeko, eta gertakari uholde horri, hori ulertzeko, klabetxo batzuk edo eskaintzeko, baina, ez da xamurra izaten. Guk estimatzen dugu. Eskerrik asko bioi. Guk ere estimatzen dugu, Jon, zu hor kontu kontari aritzea mikrofonoarekin, baina guk hemen jarraitzen dugu Pegi eta Sararekin. Aipatu ditugu tertuliak, baina aria bateko bertzegako edo bertze momentu oso importante bat izaten da elkarrezketa nagusia. Hori da une potentetako bat, ez? Eta nik jakin nahiko nuke Pegi, ea errez konbentzitzen ote dituzun politikariak naiz irratira etortzeko edo behintzat telefono hartzeko. Ze badakit badituzula hor abentura ugari. Bai, pixkat ibiltzen gara hor tiraka askotan, batzuk uste dute hor oso zirikatzaia garela, pixkat bai, baina izan behar delako, bestela ez gineke kazetariak izango, ez da? Eta badakit hor batekin saiakera egin duzula maiz, gainera euskeraz Gasteizko euskeraz dakien lehendakaria Inigo Urkullu. Bai, saiatu ginen, baina ez dara bere komentarioa ez dara zen pomposena izan, esan zion jarraitu egiten duzuna, eta noski, arrazoia duzu, lehendakari jauna. Bai, hala da. Orain behar bada lehendakari desdela erresago etorriko da. Nor daki, hitz egin dezakegu bere fundazio berriaz, gu pozarren egongo gara hemen. Behintzat, Padralesek zagutzen zaitu. Bai, kaixo esan digu, beraz, aurpegia jarri digu, ona etortzen bada noiz bai, jakingo du, norrekin topatuko den. Noiz gertatu zen hori nola gertatu zen? Justuki izan zen, 13. legegintzaldi hau, hasi berritan, bere autotik irten, eta hor, mikrofonarekin egoen ez hor, ordezkari,
hortxen topatu genuen, esan genuen, egunon lehendakari, bueno ez, garaian Oraindik ez zen. legebiltzarkidea zen oraindik, eta berak kaixo esan ala hor albo batera juntzen, baina adibidez hor momentu politara izan zen, Eneko Andueza agertu zen, bere autotik ere atera zen Jose Ignacio Asensio, eta esan genuen, bueno, Eneko Andueza eta Jose Ignacio Asensio, egun honak emango dizkiote elkarri nun, eta naiz irratean, eta pixkat alako kontu bitxiak ere antolatzen ditugu. Eta zuk uste duzu lortuko dugula, Padrales elkarrezketatzea? Noski baiet, bai. Ederki, bueno, denboraldia luzea da eta ikusiko dugu. Ekaina bukaeran egingo dugu errepasoa. Ehala den. Ederki. Sara, egun abiatzeko jakin beharreko eskaintzea da, zure tartea, esan dugu, goiz hastea tokatzen zaizula zuri. Zu behintzat ez duzu horrelako erronkarik, politikarien kalabazak ez dituzu jasotzen. Ez, eta eskerrak, hori ere, kalabazak jasotzea ez da inoiz. Ez da polita, Ez da erraza izaten, ez da, ez? Eta ni hortatik pixka bat libratu naiz. Ez, eguna abiatzeko jakin beharrekoak eskaintza da tarte honen helburua, nik 8 arte gidatzen dut saioa, eta aktualitatea ardatzen oski izaten dugu, baina ez dakit, goizari pizka bat, ez? 6-etatik kalabazak jasotzea erraza ez den bezala, 6-etatik 8-etara arranke hori izatea ere. Ez da erraza izaten eta saiatzen gara bizi pizka bat ematen goizari. Eta horten tarte berri bat abiatu dugu. 8 laurden gutxi aldera, erredakzioko solasalditxo bat jarri dugu martxan, oilategi txiki propio bat izaten dugu, eta ordu horretan irratia entzuten ari direnei alako bultzadetxo bat emateko, eguneko kafea izango, lehenengo kafea dela esango dugu? Bai, eguneko lehen da biziko kafea oso ongi jarri diozu izena. Goizeko 6etan hasi aipatu ditugu, naiz irratiko oilategia, tertuliak, informazioaren ariko tertulia nagusia, zeren eta informazioak ez du etenik naiz irratian, ez da, Jon? Bai, ala da bai, hemen pixka desmadratzen hasi. Bai, hori zen intentzioa, nahi baduzu gogoratuko dizun non gauden gidoian. Bai, badakin non gauden. Oso ondo. Informazioaren ariaren bigarren edizioan. Oso ongi. Informazioak naiz irratian ez du etenik. Ederki. Eta etenik ez egoteren ardura izaten du Oñatzaizpuruk. Fenomeno bada, txabengo dizu. Eta gaur, dago, realizadore lan, eta lehen galdera da, Oñatz, demora zondo algoat. Bai, baina, ojo, estela, bueltak, Larri, ez da. Zartiko larri. Guardia zer da, gauzak gertatu ala bota. Hoi da, torri bezala bota. Hoi da, ez jendiko dintzun nahi du, momentuan zeiren pasatzen, eta horren atzetik. Eta gero albistiak askotan eguardian tortzen dira, orduan, estresa jota. 12 lehen aurrerapena, eta orduetan gero. 12 aurrerapena, 12 ordu batetan albistegin nagusia esango nuke, eta gero dator tokikoa. Aurten estreno nagusioi da tokiko informazioa eta tokikoan barruan bai, ostiraletan Gipuzkoa Kutxa Solidarioko lagunak etortzen dira, 3. sektorari lotutako kolaborazio bat, eta uste dut asko ikasiko dugu laguk eta baita entzuleak, ere? Entzungo dugu Gipuzkoa Aztarna Solidarioko lagunak. Hasierako momentuan, azkenean 3. sektore sozialari begirada zegoelako eginda Kutxa Fondaziotik, eta zenolako ekimenak dituzten edo zituzten plazaratzeko eta kontatzeko, azkenean bildu eta azkenean informazio horren bila dabiltzen pertsonak elkarturik, klasifikaturik eta agenda moduan eta aurkitzeko aukera. Zenbait trebakuntzak egin ditugu urtean zehar, askok izan direla, eta baina bereziki beti izan dugu begirada elkarteen beharrei eta elkarteen indartze prozesuan laguntza edo eskuartze bat eskaini. Elena Rosalesen hitzak, ostiralero, ordubiak eta 10 inguruan izango dura. Hori da, eta entzun, hori da importantia nahi. Eskerrik asko, Oñatz. Eskerrik asko zuri ere, Jon, nik despistatuta harrapatu nahi zintudan, baina kale oso konzentratuta zaude hor jende artean egonda ere, eta orain jende aurrean gaudenak gara gu, orain arte, hau utzi zegoen, baino, bete da, naiz irrateko estudioa, eta ze poza, orain mikrofono aldaketa egin dut, eta espero dut dena superrongi joatea, bai, izugarri mejoratu dugu,
Bueno, eta hemen hurbiltzen ari naiz, zeren eta aipatu dugu informazioaren aria, baina bigarren kafeak ere bada bertze saio garrantzitsu bat, naiz irratian egiten dena, goizeko 10:00-tik 12:00-etara, eta hor badaukate tarte bat, elkarrizketa akustikoa duena izena. Eta elkarrizketa akustiko horietan beti gonbidatzen dituzue taldeak eta jotzen dute zuzenean, baina badago talde bat, sekula egon ez dena, bigarren kafea saioan, segituan ohartuko zarete zergatik, bera Inigo Asensio da, bigarren kafeko aurkezlea, kaixo arratsaldeon. Arratsaldeon Maite. Eta bigarren kafean sekula egon ez den taldea da? Egongo ez dena ez dugu esango, sekula egon ez dena, Postal Kolekzionistak. Zeren eta, kontatu, Postal Kolekzionistak? Postal Kolekzionistak nire musika proiektua da, bigarren kafean sasi betatuta dagoena, ni egotenen izenean batzutan entzun daitekena, normalen nik baldin banago ez da entzuten, eta tira, Ander Zubillaga, Juanjo Falcón, Irene López eta Julen Goikoetxearekin orain, lehen Michel Ongaronekin osatutako taldea da, baina funtsean, nik sortutako nahiko kantautore giroko abestiak dira, eta hortxe aritzen gara bai. Zer eta pixka eta raroa litzateke zure burua elkarrezketatzea, horire ez? Narzisismoaren maila gorenera ere iristeko aukerak izango ditugu. Arraroa litzateke, baina, akaso, egin behar da. Hala ere, probestu dezagun momentu hau, zeren esan dugu nola bigarren kafean zaila duen, gonbidatuko dugu naiz irratiko denboraldi hasierako saio honetara, eta gaur kantu berezia joko diguzu, gaur bertan aditu dena, lehendabiziko aldiz. Bai, gaur kaleratu dugu, atzogabeako 12:00-etan, Palestina herri zapalduen kanta, eta ez dakit oso ondo aurreko lanaren kantu atzeratu bat den, edo urrengo lanaren kantu aurreratua, akaso pixkat zubilan egingo duena. Baina bai, egia esan gaurko egunez hemen egongo ginelako eta saio hau aurrikuspen pixkatekin egin duzuelako, ziurrenik nik kanturi noiz kaleratuko nuena, baina aurrikuspen gehiago erabaki nuen, egun polita da, iraiaren 11, kanturi kaleratu eta gero akustikoan naizen jotzeko, gero galdetu zidaten, baina mezurik badago iraiak 11, eta egia esan, etzegoen herri zapalduen kantu batean, iraiak 11 izan zezaken zentzuren bat, baina ez ezkaren besterako iritsi, eta zoritxarrez gaurko efemerideetan ere, palestinar kanpalekuetan Israelek sortutako sarraskiak ematen dio iraiaren 11 ere, kantu honek nahi gabe zentzua ere gaurko egunean bereziki izan dezan, arrazoi bat gehiago beraz. Palestinari kantatzen diogu, herri zapaldu izatetik, herri zapaldu direnei kantatzeko joera horretan, eta hori, gaur bertan kaleratu dugun kantua dugu. Inigo Asensio, zurea da mikroa, orain, zuzenean, naiz irratian, Postal Kolekzionistak. Nork abestuko te dio bihar Palestinari partez badute utzi ahots bat bera bizirik minak ez badu lertzen batuaz ez danak baren gauerdiko beldurraz Arresionen lora gure ahotsa bedi gaur zapalduen olerki genoziden legea izango da behingoz ametxen amildegi gauerdiko malkobi soilik abesten ote dio herri zapalduari heldutan lepotik ez dut eskutaz besorik gaur ezin defendatu ez den aitaren etxerik ez baita zutik jo gintuen herririk maitatu genuen lekutan gaur ez da Palestinarik
gaur ez da Palestinarik. Herri zabalduak soilik abesten ote dio herri zapalduari tendu talde botik ez dut eskuta ez besorik gaur ezin defendatu eten aitaren etxerik ez baita zutik jo gintuen herririk aitatu genuen lekutan gaur ez da Palestinarik, gaur ez da Palestinarik. Jende aurrein jotzen duzuna kanta hau? Ez, eta pentsa, historia berezia dago, ze kanta hau lehenengo aldiz jo nuela, irrati honetan izan zen, Iker Gurrutxagari esan nion. Iker, badakart epe berria, eta kantu bat, eran egun bukatu dut, baina nahi baduzu, epean joango da, entrevista, oso epe justuetan egin genuen, nahi baduzu, han joko dut, gitarra eta hotxean, letra idatzi nuen ola paper batean ja pixkatena zentratuz, eta lehenengo aldi aurre izan zen, gero zuzenekoren batzutan jo dugu, Mexikon jo nuen, han palestinar komunitate handia dagoen inguru batean, eta gainera Mexikotik Roman Egien margolariak eskaini digun kuadro bat izan da kantu hau nolabait saretara, eta baita jende askok etxean jaso dituen postal batzutan nolabait kantuari irudia eman diona. Beraz, kantuak bide pixka bat egin du, baina gaur entzun du nolabait jendeak lehenengo saretan, eta banda formatuan, eta kantua amaituta. Eta naiz irratian. Eta aipatu dugu, elkarrizketa akustikoak asteazkenean izan ohi dira. Ez da oso ohiko formatua irratian, baino bigarren kafean eutsi egiten diozue, denboraldi? Bai, eta gero eta konbentzituago, ez? Egia da formatua gustatzen zaigula, ederra dela, ez? Zuzenean irratian musika egin alizatea, baditugula baliabideak ere, nolabait teknikoki ere, ez dadin izan irrati estudio batera iritsi eta besterik gabe kontzertu batean jotzea, eta usten diogu, harreman handiak sortzen dira ere horren bidez, talde batzuk erronka handia usten diete euren formatuan nolabait akustikora eramateko, beste batzuk formatu osoan etortzen dira, datorren asteazkenean esaterako J-Fox Quartet dator, smooth jazzaren euskal proiektu berria, hori bai kontzertu bakarra eskenita dabiltza, eta justu badabiltza euren lan berria sortzen, eta gurean izango ditugu, baina hori bateria, bajo, saxo, piano eta guzti, eta tira bari gara pixkanaka gure zerrendatxoa osatzen, eta horten ere estilo askotako, mota askotako, eta euren ibilbideko oso momentu ezberdinetan dauden talde asko, eta bakarrari asko ere pasako dira guretik bai. Ederki, Inigo Asensio, bigarren kafeko gidaria, eta okerrezpanago, zure bertze erdiarekin dago Jon Telleria. Bigarren kafeak zerbait baldin badu ezaugarri, da aurkezpen polifonikoak dituela, eta aurkezpen polifoniko horietan, lehenbiziko Juri Ezeiza agurtuko dut, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Horteko demoraldira begiraz. Lehengo urteko gauza bera, baina hobeto. Nahiko esan duzu? Bueno, denen baimenarekin, inalambrikoaren bueltan, bigarren kafea posible egiten duten aurkezpen polifoniko hoiei begiratuta, Oiana Maritorena eta Mai Gorostiagare gurekin ditugu, kaixo arratsaldeon bidoi. Arratsaldeon. Badakizue, niri eta entzulei bigarren kafeko gauza asko gustatzen zaizkigu, baina bereziki erredundantzia ingo dut. Maite ditugu, maite dutak. Orduan, eskatuko dizu lehenbizi zuei ere, zuen maite dutak. Ados. Begira, ni errepikatu egingo dut, nire maite duta uste dut hau bigarren kafean noizbait aipatu dudala, baina askotan esaten da lagun onak direla une txarretan egoten direnak, baina bigarren kafean askotan aldarrikatu izan dugu lagun benetako onak direla momentu honetan daudenak, zurekin ospatu egin nahi dutenak, eta
asko zerrexagoa dela momentu txar batean egotea, ez? Eta gaurkoan, gu kolaboratzaileei bota genien amua, ospatu behar dugu 2024-2025 denboraldia naiz irratiko programazioaren aurkezpena nor animatzen da. Eta etorri da jende asko esan ez, oso nekatuta nago, baina joango naiz ospatzera. Eta etorri dira, orduan, hoxe nere maite duta. Zurak? Ai, zer esan daiteke honen ondoren, ez? Neri egunero, joaten naizen bakoitzan gauza bera gertatzea. Maite duna eta prestatu gabe jun, eta jama, eta orain hain polita entzun, eta zer esango, nahi oporrak izugarri gustatzen zaizkidala, baina berriz ere lanera bueltatzeko aukera, eta berriz ere lankide hauekin gozatzeko aukera izatea izugarri maite dudala. Bale, eta nik esango nuke, ez dakit, normalen ez de prestatzen eta momentuan etortzen zaizkidan. Gaur esango, izugarri ikasten dut, kafezaleagoekin, batez ere gidoia prestatzen, gonbidatuekin, kolaboratzaileekin, Inigo eta Goiorekin nola ez, eta nire maite dute izango da, maite dut ezjakintasuna. Hainbeste ikasten dudalako, ezjakintasuna ikasteko astapeneko puntu ezinbestekoa dalako. Maite dut ezjakintasuna horrelako kafezaleekin ikasteagatik. Bueno, kafezaleak esan duzu, baina zuen gonbidatuetan, ez dakit, 180 esango nuke, ez du dela kaferik hartzen, galetzen dizuaren bai. Orduan, nik nire maite dut esango dut, nik maite dut kafea. Maite, eta zure maite dut ere galetuko dizut. Maite dut zuzeneko musika. Eta gainera, familian eta formatu txikian balima da, oraindik gehiago. Zuk ze maite duzu, Inigo? Jo, nik maite dut, esan diazunean prestatu nuen, gezur esan dizut, nuen prestatuta, baina pixkat pelotero sonatuko badu ere, pentsa, nik unibertsitatea iritsi nintzenean, egin nahi nuen gauza bakarra komunikazioan zan Frantziako turra irratian kontatu. Eta iritsi nintzen 30 urtetara, zinema giroan, telebistan, produkzioan, gidoi gintzen, gauza pile bat egin da, baina Frantziako turra irratian kontatu gabe. Eta behin maite bidarte dituzidan, haizu, kaixo, zera maite bidarte naiz irratitik, behar dugu norbait turra egingo duena. Eta nik uste konversazioa oso laburra izan zela, ze beste zertaz hitz egin gabe, bai, egingo dugu turra, noski, mituak bazterdu zalea naiz eta baztertu xamarra banuen, baina turra egitea naizen gauza ederra izaten jarraitzen du, eta horrek iriki zuen bidea gerora, bigarren kafea, eta urte hauetan elkarrekin aritu izanarena, beraz, maite ditut horrelako kasualitateak edo momentuak edo deiak. Bai, pentsa, ez duzu imaginatzen nola ospatu genuen erredakzio honetan, Inigo Asensio bai ez esan duela! Bai, izugarri ospatzen dira baiezkoak. Gartxot, zure maite duta? Nik pixkat lankidek esan dakoaren arira, asko maite dut pixkat lortu dugun familia giro hori, baina batez ere elkarrizketa akustikoekin azken 2 urteetan daukatalako sentsazio bat badela baratze eder bat, eta Inigoek lehen oso ondo esan du, egoera ezberdinean dauden talde asko etortzen dira, baina ez dakit, maite dut halako baratz bat zaintzearen sentsazio hori, bakoitzak behar duen neurrian, bakoitzak behar duen urarekin, eta sentitzea Euskal Herrian badela gauzak esateko dituen jende asko, edade guztitakoak, eta horren testigu izatea plazerra da, zen guk asko ematen dugu guretik, baina beraiek ere asko ematen digute. Eta ez dakit, horrelako lorezain sentsazio izugarri bat daukat, nik eta gure lantaldean sortzen dugun ambiente horrek ematen didana, eta hori ere maite duta, gure baratz txikia. Ze poeta den, Jo, Bai. Eta gaur zer eskainiko diguzu zuzeneko, kontzertu honetan. Kontzertua, abesti bateko kontzertua, bai. Express premium horietako bat izango da. Pentsatzen entorren, zen jo, improvisatzea gustatzen zait, edo joera hori daukat. Eta lehenotik egindako abesti bat jo nahi nuen, baina azken urte hau ere izan da sortze prozesu nahiko gogor bat. Bizi izan ditut ere sormena lehen lerroan jarri nahi duenaren, ez dakit, gora bera psikologikoiek, eta orduan animatuko naiz, eta oraindik ere kaleratu ez zen, eta berria den abesti batekin, saiatuko naiz, bintzat. Oso ongi. Mikroa zurea da, eta eskerrik asko. Mi esker.
maite naute horien maitale naizela zentzua hartzen du dena gero bat-bate kolpe bat ta argi dut iluna dela tristura ikusezin bihurtu den ubeldura beldurra sentitu dut begiratzean barrura ta nire lagun min izan arren askotan ezin dut bota aingura urik ez duen putzura argi dut iluna dela iparrik ez duen mapa honen bihotzaren berba maiz dakarren zerga tristura ikusezin bihurtu den ubeldura beldurra sentitu dut iratzean barrura sentitu dut begiratzean mundura sentitu dut begiratzean barrura. Ongi etorri entzule, ongi etorri gaurko emankizun honetara, gaurkoan badakizue, Txapeldunen ligako final laurdenetako, final zortzirenetako partida nila aurreratu naiz. Eta segituan ikusiko dugu, hainbeste espero dugun momentu hori, ez? Txapeldunen ligako erreserkia eta oiala mugitzen eta guzti hori. Entzuten da? Orantxe erreserkia. Entzut ezagun. Ari atzetik gertu, Ari atzetik gertu, takeku erdirak eta buruz errematea! Upa!
Ze aukera. Ze aukera izan duen buruz erremateika. Orain erasoa izan daiteke, erasorako aukera atletik entzat, eskuinegaletik azkona doa korrika batean, Bartzelonako defentsaia gainean jarri zaio eta kornera izango da, atletik entzat. Zelaier inguruan, falta eskatzen dute zaletuek, epaiak ez du ezer adierazi. Eskuinegaletik erasoan Atletico Madrid erdiratzeko keinu egin du, ez du erdiratu. Erdian jokatu, pareta oso ona da. Erdiratzeko aukera, ondo tapatu dio Banegasek. Luze, ezkerregaletik, baloia ona da. Ea ba, iristen dena Amaiur. Area barruan, kontu ze, aukera polik esan zekarela. Pase atzera! Ez du errematatzeko aukera izan, baina oraindik arrizko jarraitzen du. Eskuinegaletik, ea ba, atea aurrean du, erdizkin egin dio, jautik eta gol! Realaren gola! Atze jokaldia egin duen Franzik, eskuinetik ez dakit zehazki zer egin duen, baina sekulako jokaleko ospatzeko bidean. 10 segundu telebistaren arabera. Realeko jokalariak bi eskua gora ospatzen, Natalia Arroyo ere bai, zaletuak ere bai. 6 nekatuta izango zen. Amaitu da partida, Reala kopako finalean izango da bigarrenez, tamalez gabezia ditugu oraindik ere hemen, eta ez dakigu non izango den, baina bi eta bat nagusitu da. Gabon entzule guztioi ongi etorriak naiz irratiagereko sintoniara. Bueno, aizue, gaurko honetan, Sevillan gaude, kartukatik zuzenean, errege. Badoa Niko berriz ere, pasea bikaina da Sanzetentzako jaurti eskuilarekin, gol! Atletiken gola! Pase bikaina Nico Williamsek sakonera. Julen ere bai, hortxe doa. Geldiketa! Julen geratu egin du. Miragarriak ukituta dago Julen. Julenen ezkerra. Berengerre karreri hartuta. Greit atepean kokatuta. Baimena eman du epaileak. Badoa Berenger. Gol! Atletico txapelduna 40 urteren ostean iritsi da 24garrena 40 urte itxaron behar izan dituzte zuri-gorriek, baina iritsi da Atletik kopako txapelduna. Denboratiko finalik partidarik garrantzitsuena eskubiotan astera doalako. Altunak esku altxadu agurtu dio zalegoari. Biak ere esku eman dira elkarri. Eta hau abian jartzera doa zaletuen txalo zaparradarekin batera. Hortxe dago Laso. Orain Jokin ezkerarekin deja da. Eutxi Laso. Gantxoa Jokinek ez du behar bezala bihurritu. Lasok eraman eskuinarekin. Eraman Altunak ezkerarekin. Orain gantxoa Laso bikaina. Baina ez txarra izan da. Eskuinarekin atzeratu. Sotaman otzorain Lasok atzera. Egira hortxe du aukera Lasok. Jokinek eutxi dio. Ordu aukera. Eskuinarekin atzera. Zartako eman dio Galanta. Airez, erantzun Altunak. Beste badu Lasok. Berriz ere eman dio Galanta. Orain aire sartuko da ezkerarekin, seiterditik. Eraman berriz ere amezketarrak. Gantxoa orain bikaina eta tanto. Eta Bizkaia frontoia alertu da. Sotamano Galanta eman dio, baina gora joan zaio. Amaitu da partida. Jokin Altuna dugu, 2024ko buruz buruko txapelduna. Inor gutxi. Badator Jaun Andreok. Hemen txeda Mateo Jorgensen kendu da eta Jonas Binegoren erasoa erritmo aldaketa horri gurpilan oso erresitxatzi da. Tadej Pogačar, badatore bene puelatzetik, badoa. Hortxe da Tadej Pogačarren erasoa aipatzen ari ginen une batetik bestera iriz zitekeela. Eta Tadej Pogačarrek atzera begiratu du, ikusi du 3 metro zabaldu dituela. Pogačarren erritmo aldaketa hori aurrikusten ari ginen, psikologikoki zer sortuko du honek Jonas Binegoren buruan. Tadej Pogačarren mugalerroan da, oiuak esiak hortxe dauzkagu guztiak ere. Frantziako turraren gaurko plato de beleko amaiera honetan, azken pedal kolpeak, azken dantza bizileta gainean, eta elmuga Tadej Pogačar irabazle! Esfortzu handia egiten ari da Casio Neume, orain atzakaldetik esprin egin duena, Pac Peters bera izan da, Demi Bollerin bera, ez usten harrapatu nahian, zuloa zabaltzen ari da, Feniz de Keuningeko orain Demi Bollerinek, aurrera egin nahi du errepidearen erdierdetik, Demi Bollerin erdierdetik, eta nien ez ausartzen nork irabazi duen esatera. Bai, orain bai, foto finixarekin.
hemen ja epaileek ere lana izango dute, bigarren kalera sartuta daudelako Orio eta Tolosaldea, badoaz, horregatik bide luzeago egin du Oriok, segurenek horre denbora galdu du, orain Tolosaldeari zaion egiten da, Kristu, bidaltzen. Lehen aipatu duna, Tolosaldeak bere kalea defendatuko du, ez dio utziko Oriori diagonala egiten, diagonala egin nahi baldin badu, bere atzetik egin beharko du. Nik uste Oriori gertatu zaiona, hasieran estropada hasieran aipatu dugu Lagorren kalearen onurak baldin eta aizea gaur bezala ipar-mendebaldekoa baldin bada. Ja, arraun lagunak, 10 minutu 36 segundo eta 30 euneneko, baduaz Donostiarrakoak ea zer gertatzen den, 18:49 beharko luke, biegunetako marka egiteko Bermeo iristen ari da. 4 segundu, ez du egingo, 20 minututik gora joango zaiolako, 19tik gora barkatu, eta... Igandeko denbora egingo du, Bai, segundutxo bat hobeago agian. 0-4-77. Behatzi dira. Kontatzen hasi esku bat egin da, eske lortutako kristona da, baina ez dakit. Sinplia sentitzen naiz, eta baloria kristona emate jot, baina bai, indakoa kristona da eta hor gatu bat. Arraunari tira guztiok batera. 4 minutu zazpiak izateko, hoiek kiroletan, azken urtebetean gutxi gorera, gurean kontatu dizkizu egunaren alako laburpen txiki bat, zen naiz irratian, kirola protagonista da. Ikasturte oparoa izango genuen iazkoa kirolarloan, kirol emankizun apur batzuk eskentzekotan ginen, baina alabeharrez egutegia. Emankizun bereziz bete zitzaigun, Jon Garate eta Zurina Iglesias, arratsaldeon bioi. Arratsaldeon. Berdin bai. Turra itzulia eta Kontxako bandera badira urte batzuk ematen ari garela, iaz futbolarekin hasi ginen eta nola hasi ere. Bai, Parisen pentsa hasi ginen bertan, maitasunaren hirian la ciudad del amor, esaten dute, eta badirudi, zuzeneko emankizunekin nolabait maitemindu ginela, eta gero etorri ziren kopako finalerdiak, finala, eta aurten ere ikusi da zer etortzen den. Zer aurten zer? Oraintxe turrarekin amaitu dugu, Kontxa egin berri dugu, eta aurten ikusi behar Europan, Atletik eta Reala gizonezkoetan, kopan ere iaz ikusi genuen, finalean bai Atleti bai Reala, kasunetan gizonezko eta emakumezkoetan, finalerritan ere izan genituen, aurten ikusi behar, berak ere, ziurrenik tituloren bat jokoan izango duela, eta hor egongo gara naiz irratia kontatzeko ala bada bintzat, eta Baskoniare, Final Four finalean sartze bada, hortxe egongo gara. Pixat jendearen zoriontasunarekin bat goaz, beraz ez, esan genezake. Bai. Iazko Txapeldunen ligako finala izan zen, Bilbon, emakumezkoena, aurten gizonezkoen Europa Ligarena izango da. Gizonezkoak eta bi euskal talde, Reala eta Atletik. Finalean? Finalean oraindik ez dakigu. Oxala, finalen izatea, baina batekin konformatzen gara. Bueno. Biak badira hobea. Hobeto, ez da, hori da. Pilotan euskal finala izango da. Errioxa arriba da. Idoia idazten hori jarri ginen da egia da. Nik irakurri dut, hemen Dario eta hauek entzuten badute zer esango dute. Errioxa arriba da, baina bai, printzipioz azken urtetako tendentzia ikusita ez, euskal finalak izango ditugu, eta euskaldunak ere bai, noski finaletan, eta final horietan noski gu izango gara. Alba da Ibai Zabala eta kolaboratzeekin basko zobe, eta ikuskizun politu bat ikusteko asmoz, eta zuei ere, kontakizun politu bat egiteko asmoz. Horiek zuzeneko kirol emakizuna, kirolaria ere martxan dugu. Bai. Indarrez? Indar osoz, hasi dugu. Astean ez dakit, 6-7 elkarrezentatzen baditugu. Begira, iaz, 6 emakume kirolari, 3 eskualeko jokalariak eta beste 3 futbolekoak. Aurreko astean bai. Eta aste honetan, jada 3 izan ditugu gaur. Bai. Astelenean bat, Arraun Lagunakeko presidentea, eta bihar beste 2 eskualeko jokalariak, kasu honetan gizonezkoak. Beraz, eta aurritik aurrera baditugu zenbait kolaborazio. Demora osoan zehar izango ditugu pila bai gauz. Badan horrekin hitz egina. Bai, gainera esan duena ez, kolaboratzaileak ere izango ditugu aurten, kirol medikuak, kirol nutrizionistak, kirol psikologak, orduan, gai hauen inguruan ere jorratuko gara, hitz egingo dugu, eta inoiz baino kontenidu edo eduki gehiagorekin gaude. Egunerokoan gogoratuko du hori, ordu bihar ardon gutxi aldera, ez, izaten dela aurrerapena, bai. Gero saio 3-etatik aurrera. 3-etatik 4 bitarte. Aurten esan duzunez ez, protagonista gehiago eta gertuagotik jarritzen. Bai, elkarrizketa gehiago izango ditugu, aktualitateari begira, eta hortaz haratago ere bai, pixkat elkarrizketa pausatuagoak edo, kirol minoritarioari edo pixka garrantzia eman nahian, eta gero, etxekoekin ere analisi mailak izango ditugu, futbola, pilota, saskibaloia, eta esan bezala, kirol tertuliak edo, kolaboratzaileak izango ditugu, psikologoak, nutrizionistak,
Bueno, iazkoa bidaiari saio batera izan zen pixkat, ez? Parisera, Sevillara, ez aitzakia egokia. Iazkoa oso ondo egontzen egia esan. Bereziki Pariserako bidaia horre mendigan atera ginen, Sevillara ere. Bai. Bilboko Gabarra ere. Kanpora Paris eta Sevilla. Kanpora Paris eta Sevilla, hori da. Hori da, bai. Bueno, Zaragozara ere joan bai, ginen. Errealaren finala ikustera, Barçaren aurka. Eta urten ikusi beharko da, Reala eta Atletik iristen zaizkigun kanporaketetara, eta ze tokatzen den. Paris baino urrutira. Bueno, oso ondo, hori desioak, eskerrik asko bio. Vale, gero arte. Zazpia jo berri. Arratsaldeko 7 puntu-puntuan. Imanol Pradalesek etorkizuneko estatutu itun berri bat lortzea defendatu du asteazken honetan. Euskal Gizarteak planteatutako behar eta eskubide berri erantzuten lagunduko diguten eskumenak barne hartuko dituena. Un pacto orientado por un triple objetivo. Primero, garantizar y actualizar el autogobierno alcanzado tomando en consideración. Bilboko Forum Europan publiko egindako proposamenaren arabera itun berri honek aukera eman behar du Espainiako estatuarekin aldebiko harreman bat finkatzeko eta horrekin batera euskal errealitate nazionalaren aitorpena euskal gobernuaren berezitasuna eta adostutakoa benetan betetzeko berme sistema barne hartzeko. Gipuzkoara etorrita HTA izpide Gipuzkoako PSek asteazken honetan batzar nagusietan berri duelako. Abiadura handiko trenak Gipuzkoa eta Nafarroa lotuko dituela, Ezkio itsasoko geltokiaren eta Aralar azpiko tunel baten bidez. Espainiara etorrita berriz, auzitegi konstituzionalak babestu egin du 2022ko otsailean Espainiako Kongresuan egindako lan erreformaren bozketa Alberto Casero, PPko diputatu ohiaren elegitea atzera bota ostean, eta Espainian ere datu kezkagarriak dituzte, datu kezkagarriak ere aipatzeko, estatuko LGTBI federazioak barkatu emandako datuen arabera, 18 eta 24 urte bitarteko pertsonen 25% eraso LGTBI fobikoak jasan dituzte eskola garaian, eta kasuen 64%tan ikastetxeak ez du ezer egin hori konpontzeko. Hori Espainian gurera etorriko gara Euskal Herrira. Arratsaldeko 5 eta 2 minutu albiste ez zain onak eman ondoren goxatuko dugu ahoa. Naiz Irratian jarrai dezala festak, Naiz Irratiko programazio berriaren aurkezpenarekin. Naiz Irratia. Boletina bukatu berri, arratsaldeko 7 eta 2 minutu, eta hemenago Andoitz Antzizar eta Ekinez Apirainekin, arratsaldeon. Baita zu ere. Arratsaldeon. Entzungo ditugu, zebrabidea saioan ez da, Andoit? Bai, tokia utzi didaten eri ere Ekinek eta Oianak, beraz, bai, aurten ere izango gara Trikitixaren berri ematen pixka bat. Bueno, eta entzun dugun kantu hau ez da edo zein kanta. Guk deitu genizun eta kantu bat aukeratu, eta zuk segituan esan zenuen ze kanta. Nik uste errepresentatzen gaituela pixka bat, ze kantu honetan entzuten da Trikiti doinu kalejira bat bada, baina era berean badauka moderno kutsu bat, eta jotzen ari direna gainera Joseba Tapia eta Kepa Junkera biak elkarrekin dira, eta atzean, ez dut izena gogoratuko, baina soinu handia jotzen ere badago, eta beraz, soinu txikia eta soinu handia elkarrekin dira, biak duan, ez dakit, batera egiten den lan bada, eta azkenan Trikitixa elkartea ere hori badugu, ez? Ezberdinon artean osatzen dugun elkarte dotore bat. Hori da, zeren eta zuk zebrabideanen hartuko duzu parte, Euskal Herriko Trikitixa elkartearen izenean, eta hor, ze kontatzen da?
Lehengo urtean bota nuen, Tomas Zendoiaren liburu aurkeztu nuenean, eta haren titulua zen Pozaren mezularia, eta espero dut aurten ere Neroni izatea bi astez behin egine Pozaren mezulari hori. Horixe izateko asmotan aurten ere. Ekin eta gala izaten da. Hala izan zen joan den denboraldian, eta ziur aurtengoan ere hala izanen dela, gaur egin du Zebrabidean ez, aurkezpentxo txiki bat, edo lehendabiziko elkartzea edo, bihar estrenatuko du Andoitzen atala, Zebrabidean, eta joan den denboraldia zen hortzirala haietu, eta hortzirala berez baldin bada posteko arrazoia, Zebrabidean Andoitzen kolaborazioa izatea zen are posteko arrazoi bat. Bai. Ez zara kejatuko? Nola holako loreak jasota inondik inora, ez? Horregatik nago aurten ere gustoz, hola engainatu naute. Ederki, ekine eta entzulein abarituko zuten, ahots berri bat, zureikin ondoan izango duzula lagun berri bat, bide lagun berri bat. Bai, egia da, onartuko dut, Sara Iriarte faltan sumatuko dutela, ze talde edo ekipoa hitz ona egin genon, mina urten Oiana Azkuek hartuko dio lekukoa, oraingoz gaur 3. saioa egin dugu elkarrekin, eta astetxo bat bertzerik ez dugu elkarrekin lanean, ze hor abuztuko porrak tarteko zirela eta iraila hasieran bueltatu nintzen ni behintzat lanera, eta egia da, naiz eta aste eta 3 egun bakarrik egon elkarrekin, Oianakin ere, feeling edo ezagin dola erran harreman ona egin dugula, oraingo Zebrabidea itzel joan dela, egun hauetan erraren nuke arazo teknikoak tarteko, enula uste olateriko zenik, eta hitz kontenei arran gogotxo, denboraldi ontako. Ederki mil esker, bioi, eta zorte hon, dituko dizu, noski. Eskerrik asko, bihar lehenengoan erea. Hori da, bihar, arratsaldeko 8 eta 4 aldean. Pozaren mezularia, hortxe izango da. Bueno, Maite, esango dugu, aipatu duzuen moduan, Oiana Azkue, mentxe dut, ekineren bide lagune Zebrabidean, Oiana, kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, zer moduz, hasi da erronka berria? Zoragarri. Izugarri ondo. Gustora. Pozez, gogoz, eta, badakizu nola genuen saioa, ez? Badakit, irrintzi doktore asko batekin. Ez genuen gubota, seinale, baina... oso hori da gustora. indarrez astea, saioa, Bai, hori da, eta, haizu, besterik ez dakit badaukagu, baina gogoa eta indarra badaukagu, eta talanerako habilidadea ere bai, eta hortik aurrera begira. Egindako eginda, mikrofona aurrean jarri eta ondo pasatzen badugu, gainerantzakoek ere ez dira urruti biliko. Bueno, esango dugu, Zebrabidea oso saio berezia dela. Maite, entzute eman hauzu behintzat, hor, ze ikusten antzematen duguna ja festa lertu egin dela gure redakzioan. Insistitu duzu, edan daiteke. Edana eta ganak badakizu zerrek hartzen duen. Maite, zergatik da horren berezia, Zebrabidea? Zebrabidea oso berezia da, Arrosa taldeko edo Arrosa sareko irratsaio edo ekimen batetik hasi zelako momentu honetan, Antxeta irratitik eta Naiz irratitik egiten da, baina irrati haunitzek zabaltzen dute, Arrosa sareko denek zabaltzen dute Zebrabidea, eta gainera Arrosa irrateko jende haunitzek ere hartzen du parte. Arrosa sarea osatzen dute Euskal Herriko hainbat irratik, iaia 30 irratik beraz, luz eta zabal aditzen da Zebrabidea, jende haunitzek gurutzatzen dugu elkarrekin. Bueno, lagin txiki bat, egerri nahi izan dugu noski, eta gurekin ditugu Antxeta Labedi eta Bilbo Hiria irratitako kide bana, Itziber Zapirain, kaixo, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Antxetako azu, Jon Hidalgo, Alabediko, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta Amaia Arostegi, Bilbo Hiria irratian, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, zer moduz hasi duzu bakoitzak, zuen denboraldia? Venga, puntua bota dut, Aitziber, zu hasita. Hasi dugu ongi, gogoz, eta esango nuke oraindik ere azten ari garela, ez? Bakizue gauza da langileak eta bestea zorionekoa den kolaboratzaile sarea. Beraz, hori pixkanaka esnatzen ari dira, gure eskualdean berriki gaur amaitzen dira Hondarribiako bestak, eta horiek ere baldintzatzen dute egin batean martxa, eta bagoaz, poliki-poliki. Eta Gasteizaldean, Jon? Ondo, gu agian ez gara izango beste irrati horiek bezain serioak eta patxada zartzen ari gara hasiera, irratsaioetako batzuk hasi dira ja emititzen, beste batzuen zai gaude oraindik, jendeak urrian hasiko gara serio eta fundamentuz, oraingoz prestaketa lanetan gabiltza gehien bat. Eta Bilbon, Amaia? Gu berez hasi 16 hasiko gara egiten dugun magazinarekin,
eta kolaboratzaileak ere bai, badabiltza esnatzen eta lanera bueltatzen eta aurretik aurrera dukiko ditugu gurean. Bueno, aspaldiko esaldia da, morraiak begi bi dituela eta 6 ezkalu gamabi. Txikien batasunak dakarren handitasuna, ez? Ederkia adierazten du Arrosa sareak. Hitzartuko dut, nik uste dute arratsalderen zuten dugun hori horren islada dela, ez? Zebrabidea zorionez batzuen burutazioa izan zen, eta eskertzekoa da oso kerrezpanabila labedin hasi zuten apustua, eta poliki-poliki beste irrati batzuk implikatzen hasi ginen, eta gaur egun esango nuke aski bakarrik doan magazin bat dela talde lanean eta geroz eta parte hartze handiagoarekin aski bakarrik, baina batzuek botatzen duten izerdiari esker, ez? Horre reakzio txiki bat montatuta dago, lehen entzun ditugu Ekin eta Oiana, eta nik uste dute gakoa proiektuan sinistea dela eta txikitik handi egin daitekela ere bai, ez? Eta nik agian gehitzeagatik esango nuke, Arrosa sarea ere zebrabidea, kristolako saioa da, urteak ere badara matzaia badauka egonkortua dago ondo, baina Arrosa sarea hori baina askoz gehiago ere bada, eta gu bezalako irrati txikiek alabegin sortea badugu, 40 urtetik gora dara matzagu, eta 40 saio baino gehiago izaten ditugu bertan ekoitziak, baina hala ere erabiltzen ditugu Arrosa sareko beste irratik egiten dituztenak, eta elkartrukea egiten dugu beti irratsaioena, eta horrela betetzen ditugu elkarren parrillak ere euskerazko eta gertuko edukiekin. Guk Bilbo aldetik ere gauza berak, plazera da Euskal Herriko beste irratietan egiten diren saioak gurere ekartzea, eta gustoren zuten ditugu guztiak. Itziar Zapirain, Antxeta irratia, Jon Hidalgo, Alabedi irratia, Amaia Arostegi, Bilbo Iria irratia, eskerrik asko hiruoi, animo, ikasturte berriarekin, zorte hon, eta bidean elkartopatzen jarrai dezagula. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko, denoi, Oiana, orain zebrabidean hariko zara, berriro aipatuko du, baina horrek zesari du, paraleloan amaitu egin dela? Ez esan olakorik, Izututa nintzen horrekin? Ze disgusta, noski, paraleloanek jarraituko du, paraleloan bere bidea egiten, baina, esango dugu, ikasturte honetan pixka bat, nola esango dugu, selektiboagoa da izango dela, azkenean paraleloan goxoki bada, niretzat bai. Eta entzurentzat ere bai. Eta goxokiak bak izotartek hartu behar dira, jakinda, badatorrela jakinda, aurretik ere gozatu, eta gero momentuan ere bai, eta ondoren ere bai. Zuri ere, semeek esango dizute, zergatik ba, zergatik. Bueno, zergatik bate daki, baina hemendik aurrera, astero izango da, paraleloan, igande iluntzetan, 8 hasita, hortxe sortzaileekin, kulturgileekin, hartuko dugu, patxaraz, goxo, hitz egiteko denbora, iluntzeko 8etan, igande gauetan, 8etan. Oso ondo. Zebrabidearen denboraldi berriaz Oiana eta kanpoan Ekin, Maite Bidarte lankidearekin, konta eguzue, ze espero dezakegu? Espero dezakezue, ez dakit, denetarik ez, Ekinen ikuste dut azken batean, ze saiatuko gara, ez dakit, aktualidadeko lehen lerroan behar bada dauden kontuiek ez, baina gure bizitzetan dauden gai horiek guztiak mahai gainean jartzen, eta antenaratzen, eta horretarako, Ekin eta bioz gain, aipatutakoa, sekulako kolaboratzaile sarea izango dugu. Gaurko saioa izan da esate batera, ez? Erakusgarri, urte honetan zehar egingo dugun horren erakusgarri, elkarrizketei tarte ederra ematen saiatuko gara, eta horretan ere, hiztun onak ekartzen saiatuko gara, zer konta dutenak. Zer konta, edo zeri buruz, baina zer konta dutenak, kolaboratzaileak handoitz izan da, ez? Baratze gintzaz ere Jon Kolino entzun dugu gaur, eta beste bat ere, ez da Ekin, Bai, hori da, Oiana, onartuko dizut pixkot erdipurdia ditu zatxu dela hemengo buliarekin, baina nik ere erranen nuke eskainiko dugula, zebrabideak eskainiko dugula, arratsaletako konpainia Urbila. Izanen garela bi lagun, hurbil egonen garenak entzulearekiko edo, eta aipatzen genuen ez, parte hartze zabala edo izanen dugula, kolaboratzaile sare zabala, eta nik uste dut denboraldi honetan ere islatuko dela pixkat Arrosaren izaera hori. Urbilekoa, komunitarioaz, komunitarioki edo egiten dugu lan, eta aldi berean parte hartze pile bat izanen ditugu, haunitz izanen ditugu, eta pixkat Arrosaren aurpegi zabal hori edo erpin diferentetara ietzeko aukera hori. Beraz nik uste konpainia Urbila eta ezin hobea izanen garela.
Ederki, zebrabide astelenetik ostirale arratsaldeko 4:00. Bueno, Maite, eskatuko dizugu urrengoan pixka bat arago joatea, mikroarekin bestera galdu egiteko ez, bestaldera, Maite, bestaldera. Hori da. Eta eskatuko dizut, jendeari eskatzeko berriro sartzeko, ze sarrerakon esan dugu, edatekoa libre zela, orain jatekoa libre jarri dugu, eta noski jendea gozez amorratzen zeuen. Orain ordea, barruan dugu, showa, eta Maite entzuten didazu, ezta, Maite? Bai, nik entzuten zaitut. Bai, eskatuko dizuegu, asteko pixkanaka estudiotara sartzen, ze gure urrengo gonbidatua hemen prest dugulako, bai? Oso ongi. Bazatuzte, taldetxo bat berehala? Saiatuko naiz, bai, taldetxo bat bagoaz. Bueno, jende etorri bitartean, gure urrengo gonbidatua agurtuko dut, ze, esandakoa, Jana Iriondo, kaixo eta arratsalde on! Kaixo, arratsalde on. Ikusi duzu, esan diegu jaten hasi zintezkeela eta hainoan dira denak. Jazakat publikorik. Izango duzu. Laziago, Badakit pixka janda, bera letoreko dila. Bai. Barkatuko dioz esatea, baina hemen dauden eta zaparte, etxetik ere, jende dezente ari zaigu, jarraitzen. Bai, baina hori ez badut pentsatzen, hobe. Bueno, orduan, lehenbizi, musikan konzentratu horretik, galetuko dizut, gaur gurean zaude, beste bat saioetan, dagoeneko denbora bat badaramazu, aurten ere, berdin jarraitzeko esmotan. Bai, 2 urte daramatzat nik uste, eta aurten ere, hortxe egongo naiz, eta, nire abestiak partekatzen, nire gustoko abestiak partekatzen, astean entzun ditudanak, erreferenteak, danetetik. Beste bat saioan, Jana Iriondoren gustoko kantuak entzuteko aukera izaten dugu, eta gaur, zorionekoak guk, bere gustokoak ez, bera zuzenean entzuteko aukera izango dugula. Eskerrik asko. Zuei, gonbidapenagatik. Tio, Jana Iriondoren txanda orain, gure Naiz Irratiko estudio nagusian, kontzertu akustikoen set txiki horretan. Nola izango da ametsak egi bihurtzea, nola izango da beldurrik gabe amestea, errealitatea bizi alametxetatik edan, badago ametsik gabeko errealitateren bat. Nola izango da besteen hitzei entzun gore egitea, nola izango da beldurrik gabe izatea, nire alda, nire iritzia, alantzundakoa, badago entzundakotik edan ez duen iritziren bat. Hiru paus aurrera eman ditut, hartzeko bidea 5 izan direla atzera, aitortu dit nire oihartzunak, liburu zerrenda 11 galdera, isiltasuna, zein izango te da bidea, buruak idatzen ez gaituenean. Goizek ordu txikitan sentitzen dudan utxunea, akatuko banu zalantzari eskaini diotan espazioa. Otzikarak amildegi ertza, balantza, barne gatazka, ideiak, kezkak,
bien arteko kontraesana nola izango da. Musikari batetik, bertze musikari batera, ez dakit non jarri beharra dudan, hemen, soinurik ez egiteko, ez da? Bai. Bertzela bafla eta mikroa akoplatzen zaizkigu. Erramezela musikari batetik, bertze musikari batera, eta hemen dugu gurekin Lider Nando, kaixo. Ad libitum, Lide Hernandorekin. Eta zer topatuko duzuen bertan? Ba noski musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta Hori zuzara, Lide, hori zuzara aldibitun saioan, irratsaio berria hasi duzulako, naiz irratian, arraro xamarra egiten norberaren burua entzuteak. Bai, ni, ja pentsa ezemat urte ez, gauzak grabatzen da entzuten, baina naiz oitzen, naiz oitzen ere hau txantzutera. Adlibitun, aste hartetan, arratsaldeko 7:00. Bai, hori da, 7:00 zortziak 5 gutxitara, ez? Eta, hortxe, musika dizketan, hainbat gai ezberdinei buruz, modu askean, astero gai ezberdin bati buruz hitz egingo dugu musikarekin lotuta. Komunikazioan anita hemen zu aritu zara gauz bat egiten eta bertzea hemen kantari eta bestean, baina irratian lehen da biziko aldiz sensazio irratian. Polita izaten ari da, egia esan orain artekoa, motza izan da oraingoz, baina gustatzen ari zait, ez? Azkenean beste modu batean komunikatzen da eta beti ere musikari buruz, orduan ni beti nere saltxan, ez? Musikari buruz balin bada, pozik. Ederki, bagu ere pozik Lide eta dituko zaitugu, aste hartetan Adlibitun, arratsaldeko 7:00, eta bertze musika saio bat ere badugu, Otea Lili, Ritxi Aizpuru, kaixo. Kaixo, arratsaldean maite. Bueno, zu ere ordutegi berean 7:00, baina ostegunetan. Bai. Eta orain arte, 35 urte eman ditut komunikazioan, taldeekin elkarrizketak eta sortzen, taldei hori bideratzen, eta pentsatu musikaz ez dut hitz egin nahi, nire fortea musika da, baina kantuek egingo dute zubilana hausnarketa filosofiko eta soziologikoetarako, eta batez ere barruan dagoen gauza guzti horiek jendeari ateratzeko zerbait hausnarketa sakonak. Eta hor oso gustora nago, eta gainera nik entzun nahi nituen elkarrizketak neroni egiten ari naiz beste musikariekin, ez da? Eta oso gustora naiz. Ederki, bagu ere gustora eta hortzegunetan ere bertze hitzordu bat, Otea Lili, iluntzeko 7:00, eskerrik asko bioi. Zuri. Otea Lili irratsaioak ifrentzuaren bi alde ditu, zorrotza da Otea eta Lilia leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Bueno, bazen kontu gehiagorekin, 6 eta 8 arteko, 7 eta 23, orain, 6 eta 8 arteko ordu tartean, sartu behar gara buru belarria alegia ordu franja honetan, hain zuzen ere, berrikuntzak aipatu ditugu, baina, dena berria ez da, ondo dagoena ez dago zertan aldatu eta. Eli Paola, arratsaldeon. Arratsaldeon, jo. Makina gelditzeko beharren ez dago aldaketarik, ez da? Ez tamalez ezin ditugu gelditu oraindik eta martxan jarraitu beharko dute. Bueno, martxan jarritzeko gu prest. Bai. Hauten ere. Maite? Ez zaitu dugu entzuten Maite, agian gerturatu zaiten pixkat, hor tartean... Bai, hemen bai. Bagu ere prest gaude. Hor geldi ez, mugitu, Ez nez mugituko. Ez da zentimetrorik ere, Andoni Rekondo, arratsaldeon. Eli zer moduz doa gaurko ruf partia.
Pentsamin gaina ere bizitu zait ia. Bertsoz bota behar degu gure pasartia. Ea ze bihurtzen dan gaurko anarkia. Bueno, hauek kontatzera noazukoak, izan behar dute ala beharrez, ezta? Andoni, bai, hortzaude, ezta? Bai, hemen txega. Etorriko zara gurekin barrura, mesedez. Vale, esto bai. Bueno, Eli, Andoni datorren bitartean, gelditu makinak pasadu, jendeak ezagutzen duelako, eta gaur estu gabiltzan ez, gelditu makinak bere ohiko bidetik jarraituko duenez, kontatzera noa zurekin jarraituko dugu aurten ere, konta guzu? Bai, alaxe jarraituko dugu, orain arteko bidetik gutxi gehiago, iruditzen zaigulako, oraindik formatu honetan gaula bertso desente ekartzeko modukoak eta gonbidatuak ere bai, beraz, aprobetxatu egingo dugu. Kaixo Andoni, orain bertatik bertara. Bai, kaixo atxalde. Bueno, irrati zentzuten ari zareten noi, esango dizugu puntukako hori Andoni redakziotik ari zela, eta orain ja gurekin estudio nagusian dugula. Bueno, azalde guzu, Andoni, zer da kontatzera noazu? Bueno, kontatzera noazu funtsian bertsoai buruzko programa bat da, eta bertsoak bere haunditasun hortan guk zehaztu dugu gai bat jartzea programaro, eta gai horri buruzko bertsoaldiak ekartzea. Orduan, kontatzera noazu iten deuna da, gai zehatz bat jarri, demagun, behiak, trenak edo dena delakua, eta horri buruzko bertsoaldiekin juten gara, ordubeteko programan, aldetzen, gauza teknikoak, txisteak, kontuak eta pasaizoak ateatzen bertan. Beraz, beste saio bat beharko dugu, Gipuzkoako bertsolari bedi txapelketa jarraitzeko. Ze, azteko, txapelketa horretan parte hartuko duzuen Eli eta Andoniren bertsorik gabe geratuko inateke. Guk behintzat ez ditugu gureak aipatuko, ez gara horretaran sartuko. Kontatzera noazun ez dira entzuten zuenak. Tokatu dira. Akats larri bat egiten dugu eta tarteka gonbidatuak ekartzen ditugu eta libre uzten diegu. Gonbidatuak aukeratakoak. Eta hor guk ez dugu ezer betatzen eta tarteka gehien bat elirenak, hori ere esan barra. Adierazioan askatasunaren izenean. Bueno, Eliren eta Andoniren bertsoak gehiago eta gonbidatu batek propio eskatu gabe naiz irratean entzuteko, beraz, behar dugun bakarra da Eli Pagola eta Andoni Rekondo finalerdietara iristea Gipuzkoako txapelketan, eta kitxo, ze naiz irrateak zuzenean eskainiko ditu Gipuzkoako txapelketako finalerdiak eta finala. Aimar, Sorazuren eskutik. Kaixo, Aimar? Kaixo, arratsaldeon. Zu hemen euri ari du. Hor? Bai, hemen ez. Hemen ez. Konta guzu, txapelketanen ardatzagia? Bai, hemen bintzat, nik hemen orkan ari naiz indarrak arten udazkenean datorren guztirako ari naiz indarrak arten. Esan bezala, urriak barkatu, larumat honetan hasten da Gipuzkoako txapelketa, eta zuk esan bezala final erdietan eta finalean arituko gara naiz irratian zuzenean, tartean, Eli eta Andoniren espero dugu beraien bertsoa galetzen, eta pixka bat sakontzen, eta bolada berri hauek, gazteen bolada berri hauek, ea nola datorren txapelketa berri hau. Bueno, hori ere ikusiko dugu, eta tartea izteko bertso bat ere nahi genuen, eta Eliri eskatu diogu. Bai, nik bat ekartzen hasita, pentsatu dute gure saioari lotura edo bilatu nahi genuen, baina zailtxea marra zen, nahiko inkoherenteak ere izaten direlako tartean. Nire Ibarzabalen bat ekarri dugu, entzutea iruditzen zaigu dela egokiena. Entzuko dugu. Barrua bete zaigu hemengo grina arnastean, hau galdaiteke euskara hezkuntzan ez irakastean. Bihotza gazan astean, hil nahiko duten gaztean, kartzelak lepota denok preso, merkatu askean. Badirudi kontrastean, argizpi bat desastrean, dena izozten dela baten bat, kantuan astean. Badirudi kontrastean,
argizpi bat desastrean, dena izozten dela herri bat, kantuan astean. Bertxonekin, Paola, Andoni Redondo, mil esker, eta Aimar Sorazu zuri ere bai, ondo pasa ondartzan? Bai, bueno, guk esan dugu, final erdietara artea, Aimar. Hori da, a ver. Ondo izan den hori. Bueno, hoiek beraz, bertxo kontuak, naiz irratian noski, hoiek ere protagonista, eta honezkero naiz irratiaren parrilan bada, veterano bihurtu den saio bat esango dugu, gramofonoa. Bai, ja, erranen nuke, aurtengoa izanen dela 8. denboraldia, eta, normalean erran dugu, atzera begira jartzen garen arren, erranen nuke gramofona badela, hola, saio bizia, eta urten ere, nobedadekin heldu da. Hori izan behar nizu, ez ditugu Pinatxo, kaixo Arratsaldeon. Arratsaldeon. Denboraldiak badoazela, baina urtero, beste ikuspegi bat emanez joan gara, eta urten ere bai. Bai, sakon hasi ginen, lehendabiziko denboraldian zentsuran inguruan aritu ginen, gerora pixkoat arindu genuen efemeriden inguruan aritu ginen, baina banun gogua berriz ere, pixkoat arakatzen astekua, eta ginen dugu olako errepaso bat, musika, jakina den bezala tresna indartsua izan du da jendartean hainbat mugimendu bultzatzeko, eta pixkot horren ingurun hariko gara. Historikoki, musikak izan duen gaitasuna, izan duen eragina, zenbait mugimendu edo bultzatzeko edo laguntzeko, hortan, edo mezua zabaltzeko. Hori gramofonoan topatuko duzuena, baina badakitze, naiz irretean guk aukera guztiak baliatzen ditugu, Iñigo Asensioa berriro eseri dugu, hor zure aloan, eta hemen zerbait egiten dakinak egiten du. Eta zuek musikan da kantuan da dakizuenez, eskatu dizugu egiteko, favorez. Hori da, probesteko. Baliatuko dugu. Eginen dugu. Eskerrik asko. lotzen gaitu, kate oso latza, gauean izarrata, bigarren zeruan, ez dago iarkirik, dena isilda, beltzan igarrez, abesten da.
Jiggy bang, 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 bam, bang, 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 bam, bang. Dun-dee-dang, dee-da-doo-be-da-da-do-day. Da-ba-doo-dun-dee-dang, diddly-doo-be-da-da-do-day. Ba-ba-ba-bang, bang, bam, ba-ba-bang. Da-dee-da-dee-day. Eskerrik asko. Eta horrein norbaitek honi guk egiten dugunari lana deituko dio. Bueno, hola bizi gara, hori gure sortea. Ez dakit, Maite pintxo artean galdu ote den, Maite, bidarte hor zaude? Oraindik ez naiz galdu, zeren eta hemen badute norekin solastu, pixkanaka jarraituko dugulako programazioa errepasatzen, eta, bueno, iaz bezala gurean izango dira Jordan Arrieta eta Egoitze Arbiol alde erantzi saioarekin taroteko kartak ateratzen dizkigute 15ean behin, baina literaturaz ere aritzen gara, hor daukagu Luka podcasta, arratsaldeon Maialen. Kaixo. Eta horten ez duzu hutsik egingo? Ez, jarraituko dugu. Gainera horten irratiko mirariak lortuko ditugu, Donostia, Bartzelona. Bai, kostata, baina uste lortuko dugula. Hori da, ostiraletan arratsaldeko 7:00, Uluka, literaturaz aritzeko, liburu bat hartu, eta horren inguruan aritzen zarete hausnarketa egiten. Hori da, bai, astero liburu desberdin bat izango da, hilabetean 2 liburu euskeraz, da beste 2 liburu gaztelaniaz, eta hoi ongo komentatzen. Ederki, naiz irratian eta ondoren podcast plataformetan, mila esker. Entzungo zaitugu, eta entzungo duguna ere, eta gainera ikasi, hemen, Nerea eta Ander, hor biltzen diren gure gana, bai, etorri, zeren eta Adi eta Ari ere, jarriko dugu martxan naiz irratian, eta ojo, Euskara ikasten ari direnentzako, Euskara lantzeko podcasta izango da. Asi ez. Bai, ez, ala da. Eta horra harrapatu gaituzu Ari eta Adi ari ginen, gure kontuki. Jolasten ari ginen, bai. Esango dugu podcast bat dela, 7 minutu ingurukoa, eta helburua da, Euskaldun berriak, Euskara entzun, Euskal kulturaz ikasi, eta zuek emango dituzte azalpenak. Bai, hori da, eta samarra daukat, Euskaldun berriak ez direnentzat ere, zeren guk podcasta grabatzen aritu garen bitartean ere, gauza asko ikasi ditugu. Ongi etorriak, edo ongi etorri, debatea, bai, gauza asko, orduan, bai. Horixe Adi eta Ari, naiz irratian, denboraldi honetan. Hori da, entzun gaitzazue, sartu, jarri Ari eta Adi, esan beharra dago beti gaudela, haber promo bat egiten deun edo zeo zer, porque gu naiz irratiko parrillan gea, hor iskinean daun piper zimel berde hori, orduan... Ez, zuen zarete eguzkilorea. Egingo dugu promozioa eta izango dute entzule gure berri, noski. Baina hori, sartu Ari eta Adi, elkarrizketa hola, harinak eta asu ikasten dena, nik ja ez dut esaten ongi etorriak. Hori da, nik ja ongi etorri esaten dut, eta bai. Ederki. Eskerrik asko. Zuei. Maite, eta bideokluba esango da, ez da? Claro, bideokluba izango da. Eta bideokluba, astero, iaz bezala, jarrituko du. Hori da. Zu gidatuta. Ni gidatuta, baina ondoan izango ditut lagun ugari, hortzegunetan, arratsaldeko 6:00 zinea eta telesaila gustatzen bazaizkizu, hori da, zure saioa, etxean demorarik ez galtzeko, ez da zineatean ere zer ikusi erabakitzeko, baina, baditugu nobedade gehiago, zeren eta, hemen dator Paola Oskoz, ez zuen etorri nahi, baino etorri da, arratsaldeon. Arratsaldeon Maite. Bueno, ofizio eta afizio, naiz irratiko saio berri bat ere, eta hor ibiliko zarete Nafarroko kazetari batzuk, eizan edo arrantzan, ofizio beresien bila.
Bai, hori da, hori eginen dugu, eskualdekan, eri bortziriak egokitzen zait, eta, bueno, bortzirietako, gure herrietako ofizio desberdinak ezagutuko ditugu, eta, bueno, bereixa izanen da, ze batzutan bilatzen ditugu ez dakit, ez? Desberdin, gauza hitz desberdinak direnak, bino egunerokun, bueno, gila erostera joaten garenin, ez? Igual, bertzealdin, bueno, ogila ematen digunak ere badu zer kontatu, eta horrelako, bueno, ofizio berez normalak, bino, bueno, jendeak bere afiziotik haunitzetan, ez, ateri ditunak, eta nik uste berez izanen da, eta historia politak adituko ditugula bai. Ederki, Paola askoz, mila esker, ofizio eta ofizio, adi entzungo zaitugu, eskerrik asko. Hori da, aitzongi, eskerrik asko zuri maite. Hau, nor jarri du musika hau? Larraitzu jarri duzu? Jo harri jarriek? Zein demonioari musika jartzen? Ostras, Iker! Iker! Maite, Iker hasi alar bintxatzen. Hasi da Iker Burrutxaga pintzatzen, Erredakzioa. ekarri du bere seta, ekarri du bere banderola, eta nik zu izango banitz, ona etorriko nintzateke, hemen hasiko dela giro ona, ez da Iker? Bueno, Maite, bagoaz, ni eta hemen gauden denok, ez? Venga, goze. Gozen denok, venga, va. Bagoaz, Ez dakigu, fletan zergatik ez den entzuten, baina akaso teknikariren batek hurbildu beharko luke honat, baina bitartean galetuko dizut Iker, musikaria saio aldaketekin dator aurten demoraldi berrian. Bai, aurtengo honetan aldaketak baditugu, eguerdian aurrerapen bat izango delako, aurrerapen bat edo eguerdian behintzat 3 ordu laurdenez egingo dugu olako berrikuntzentzako tarte bat, batez ere berrikuntzetan fijatuko gara, agenda informazio praktiko hori, begunean bitan emate baldin badugu, hobeto. Beguerdian emango dugun hori, gauean berriz ere entzuteko aukera izango delako, horrez gainera, noski, betiko moduan, diskoei, Euskal Herrian atertzen disko horiei, emango diegu tarte berezi bat. Bueno, ordutegia aipatu beharko dugu. Hori da eguerdian, 11:04 inguru horretan hasi, eta ordu bat arte, eta gauean, 10:00 aurrera, gauerdira arte, hor arituko gara, musikari merezi duen tarte hori ematen. Hori da, zeren eta naizek eta naiz irratia, beti ematen dio musikari merezitako tartea. Ohiko galdera izan ohi da, ez? Musika saio bat duen aurkezle bat hartu eta egitea horrelako galdera bat. Nola ikusten duzu euskal musika, lasai? Euskal musika oraintxe bertan osasun honean daukagu, hori jakin badakigu, ikusi usterik ez dago gaur guretik ere zenbat pasairen, ez da, nik uste dut horrek zerbait esaten digula, baina ikusiko dugu udazken honetan berriz ere aterako direla gauzak, estilo aniztasunak geroz eta zabalagoa dela, nik uste dut hori ere nahiko argi dagoela, eta ikusiko dugu zer datorren fuerteago, zer suabexeago, baina nik uste dut zer esan emango duten taldeak eta proiektuak egongo direla. Nik galdera hori egin nahi dizut, nork emango du bonbazoa denboraldi honetan? Izan daiteke kantu hau adibidez, izan da arrakasta pixkat izan duena, izan daiteke hau. Egoak kantu zenborutxetan, sustrai arreun trazaoan, ostorizko erreka bat, begiak hartu dizkizu lambroak, ta hortzurietan sagar gorriak, bihotzak Hemen ikusten dugu, Olatz Salvadorren basan entzuten ari gara, basanek nahiko gogorko duela esan dezakegu, emakumeak izango dutela presentzia desenten ikuste, eta gainera, zer esanik ez, Euskaldunek ez da, diskoa ezpana izoker irailaren 25 dator, zinemaldi betean, harritu nagoen gauzetako bat, Donostiar batek zinemaldian disko bat ateratzearena, baina gogor joko dela iruditzen zait, eta gogor joko den beste bat, akaso, hau izango da. Paso doble bat Lasturko plazan, txitxarro irekita egongo bazan, zapi bat buruan abarkako nietan.
iztuari zara, hola, harrituta begira. Josunerek esteinen proiektua. Eta kantu honek polemika pixka bat sortu du, ze begira zer egiten duen paso doble batetik. Elektronika mundura sartzen zaigu, Sune, eta nik uste dut hor, bi euskal proposamen izan daitezkela gogor joko dutenak. Nazioarteari begira jartzen baldin bagara, bat ezpairik gabe, nik uste dut hau dela. Publikoak hemen daukagunak ezagutuko. Baten bat dantzan ari da. Eta esaten badu Charlie XCX dela. Hor gauzak aldatzen dira. Orain bai. Bueno, ez izan da disko bat uda partean, oso maitatu izan dena, eta asko jo duena, eta nik uste dut azken bat aipatu behar badugu aurten erregina bat badela, eta hau nik uste dut gehiago ezagutuko dugula, batez ere bigarren kafean ere eman ziotelako errepaso bat. Venga, Goiuri egin dantza. Nik esan dut, Beyoncéri heavy metal disko dut bakarri falta zioela, Grammy metaleko Grammy irabazteko, ze ja honekin argi dago countryko irabaziko duela, ez dago. Ez dute nominatu, begira, ja aurreratuta doaz bigarren kafean, etxeko lanak eginda, begira, ez dute nominatu, ikusiko da. Hartu dituzea apunteak, ez da? Horten nork edo zer joko duen bombazoa, hola, zuen lagun artean zaudetenean, zuek bota, lau autore hauek, lau talde hauek, eta ongi geratuko zarete. Bai, ikusiko dugu. Hau noiz izango da baietz edo ez datorren urtean? Nik uste dut ja udazkenerako disko ateratzen denan olatzen esaterako laster datorrela, esan dugu bezala 2 aste barru. Nik uste dut ja ikusiko dugula zer gertatzen den, eta gero Suneren kasuan plazek aginduko dutela iruditzen zait, baina dagoeneko eman ditu kontzertu batzuk diskori gabe, eta plaza batzu bete ditu. Horrek ja zerbait adierazten du. Ikusiko dugu eta kontatuko dizugu. Gauza batekin, fikatu zara gauza batekin? Ez. 4 emakumeak. Begira. Eta 4 emakume, ja esaten ari ginen, aldatzen zetorrela guztia, holtza hartzen ari zirela, eta nik uste dut, gerozetan nabarmenago gertatuko den zerbait dela. Ederki, posten gara horrekin ere. Aipatu ditugu, naiz irratiko programa pila bat, eta baita musika saioak ere, Aldi Bitun, Otea Lili, gramofonoa, musikarian oski, baina hor gauerdian badaukagu hor franja bat ezin duguna antzi. Ezin da aztu, egunero izango direlako musika saio berezitu batzuk, ezta? Hori da. Astelenetan, Antoni Iriarterekin, hauek ere disko atera berritan bideo bat, ez? Eskarrianak disko atera berri duelako. Global Musicen saiatzen da munduko bazterretako musikak ekartzen. Nik ekarri dut handi kantu bat, ikusi dudalako, Kanarietako musikari eskaini ziola tarte bat, flipatu nahi. Eta handik ekarri dut, tarte hartatik ekarri dut esaterako kantu bat. Hori da, Global Music, Antonio Iriarterekin aldiro herrialde bat hautatzen du, eta herrialde hori ezagutzen dugu musikaren bidez. Hori astelenetan, eta aste hartetan zer dago maite? Aste hartetan dago, ez dago musika saio hori, game erauntxia dago. Baina gauza bat esango dizut, Ioar, emaiozu honi volumena mesedez, ze musika bideojoketan garrantzitsua da. Temazo. Game erauntxia bideojokoak maite baldin maitutzu, eta musika ere aditzen da, olako musika, hoxe zuen saioa gauerdian. Asteazkenetan? Asteazkenetan izango da, Revolutionary Grooves, astelenetan izaten zen, garaian. Horren asteazkenetara pasako da. Musika beltza ez, nik uste dut hori dela nahiko nabarmena. Eta elektronikoa. Eta hori da, elektronikaren baitan, esaterako nik remix bat topatu dut, eta remix hori ekarri dizuet. Hau, Gorillaz taldearen Saturn Bars deituriko kantuari egindako remix bat da, musika beltzera gerturatzen dena, baina begira nola. Dancehallari eskeni zioten egun bat. Dancehallari. Zenbat ikasten den naiz irratian, Ez dakizuzuk zenbat ikasi behar den. Ikasten dezaketan ikasi behar den, ze estiloak aldatzen doazen enean, guri gubumerra gara.
eta bumerroi, tokatzen zaigu ikastea. Zenbat aldiz, hau trapa da, ez dugu trapik egiten, chill mafia. Bale, oso ondo. Eta gazte zara, eta zer egiten duzu eba? Egiten dugu hau beste aura, kainakai regetoia egiten duzu ez? Ez da, munbatoia da hau Kolombiako ez tekitze partetan egiten dena. Oso ondo. Eta azpi generotan sartzen zara, murriltzen zara, erotzen zara, bueno, marabila bat. Bueno, niri asko gustatzen zaiten genero bat da, hortzegunetakoa, Rigi Fever, izenak ala dio, ez? Ez da Rigi eta eska. Eta azpi generoak. Hau da bada. Eta bihar egingo dugu aurkezpen moduko bat musikarian Rigi Feverrena, bihar izango delako lehendabizikoa, nakenekin, eta izketan aritu ginen, eta nik esaten niola. Eta daba, eta, bueno, egia da gu 60 izan garela gehiago, baina hau ere maite dugu. Eta, klaro, iso ondat artean, eta nik iso asko maite dut, Love is a Killer. Hortzegunetan, Eneko Alkortak aurkeztuta, Eneko ezagutzen baguzue joaten da bakero batzuekin, tiranteekin, txapelarekin, eta pentsatzen dut dantza egiten duela... Rude boy bat da. Rude boy, nik erraten nuen gauza iguala. Bueno, gainera, 15 urte betetzen ditu aurten Rigi Feverrek, eta kontzertu berezi bat prestatu dute urriak 12an, eta Jamaikar talde bat ekarriko dute Bilbora, baina horretaz hitz egingo dugu, zuek geratu. Jamaikarrak, The Pioneers. Pioneers? Kapote bat dota, The Pioneers taldea, bat talde mitiko bat, ez da doan izango, hori esan berra dago, baina bai merke, eta larun batera pasako dute Regesugara. Hori da, oso ongi. Aipatzeko sateliteak saioak ere bai Telmotren horrekin elektronika gustatzen bazaizue, hori dela zuen momentua, larun batetan iluntzeko 11etan. Eta hor, adibidez, hau entzun daiteke. Esateko, ni hau da. Hau Zatibi proiektua da, kantu batera berri du, hau naz, Itziarritu Inoren sample bat. Esaten duena, bera hau dela, bera Euskal Herrian sortu dela, bera mundura hola zabaldu dela, sampleatu zuen, hau naz, ni, hau naz, begira. Telmok ere horlako gauzak komplexurik gabe kontatzen dizkigunez, sateliteak hori badenez, elektronikari komplexuak entzeko tarte bat, sateliteaken, besteak beste, Zatibi bezalako proiektuak ezagutuko ditugu. Oso ongi, eta hori dena gutxi balitz, eta baldin eta noiz bai duda daukazuen zer entzun jakin naiz irratia daukala 50 kantuko zerrenda bat Spotifyen, hemen, Iker Gurrutxaga arduratzen dela zerrenda hori osatzeaz eta astero berritzea. Astero aldenean, esango dugu, baina bai, saiatzen gara berritzen, eta hor esaterako, topatu dezakezue, Kalifornian bizi den zarauztapen kantu bat, Elea Boa proiektuak, Anisildarramen direna, eta begira Euskal Herrian, Kaliforniaren iristen dela, eta Euskaraz egiten dela Kalifornian. Horixe, Spotifyen ere, naiz irratiko 50. Ez, segitzea badaukagula. Segitzea, ja, agurtzeko ordua etorri da. Bai. Hemen gidoian esaten du, musika superpotente bat. Ni Idia Zabalgoa naiz, hau superpotentea da. Nik ezakitze kantu jarriko dute. Bueno. Baina kantu superpotente bat izango da. Bueno. Joarri eskatuko dugu volumena igotzeko, ez dugulako musikarik entzute. Orain bai. Bertzerik gabe eskerrik asko, zue denak onat etortzeagatik, gustora egon gara, bazen garaia aurpegiak elkarri paratzeko, naiz irratiko familia oso ondia da eta aitz majoak eta jatorra gara. Eskerrik asko hemen etorri zareten guzti, eta eskerrik asko noski entzule denei, zentzulerik gabe irrati bat, ze zentzuleuka ez da. Hori da. Eta hitz egiteko entzun egiten duen irrati bat gara, eta orain zuek aditu nahi zaituztegu. Eta bukatzeko, gora irratia, eta gora naiz irratia! Gora! Que nunca bebas para que trauki, así me soy DJ.
Naiz Irratia. Egunon, ongi etorri Naiz Irratira. Egunon, entzule, bere aurkariak izan. Tuan ongi etorri entzule informazioaren ariaren 3. edizioan zaude amarrak. Puntuan ditugu. Arratxaldeon naizela. Eta informazioaren ariari tirakastear gaude. Heldu zaigu, ikasturte honetako lehen analisi mailari tarte egiteko. Eta egia esan, argudio berri gutxi entzuten da. Egitura handien inguruko, nola esan, kontraposizio handi bat badagoela, ezta? Nik ere atzera... Kanpotik etengabe datozen albiste horiek ez dia inbeste. Teheranen jani akatu zutenean, eta adibidez, azte hor... Gustura ibiren itzen, eta, galdera hori etzen, galdera tabu bat, Proiektuek apostu egin zutela, digitalizazioa aurrera eramateko. Ezberdinetatik, osasungintzari lotutako kezka hori, Osakidetzaren... Iraiak esan duen bezala, gai hau, hauteskunde kanpainaren gai zentrala izan zela esan dezakegu, Osakidetzaren... Arratsaldeon entzule zuri ere, arratsaldeko 3:06 laua bitarte, kirolak hementxe naiz irratian. Kontxako badian, arerioak txikitu dituzte Urdeibaik eta Arraun Lagunak. Entzun gaitezen guztiz, esan eta isildutakoak guztiz, beste bizitzak behartu artean, gauden paraleloan. Gabon, ongi etorriak musikariaren saio berri batetala gaurko. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Josune Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer baina, aurkeztuko dugu, Ruper Ordorika. Hemen daukagu, gurekin Gabon, Ruper, zer moduz. Endo, eskarrik asko. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra. Kaixo, Anari, zer moduz. Kaixo, ondo. Kaixo eta ongi etorriak, beste aste batez, Satelitek irratsaioara. Kaixo entzule, kaixo, regezale. Arratsaldeon eta ongi etorri, larun bata da eta ohiko legez, hemen da gramofonoa. Naiz Irratian gaude. Ongi etorriak, Revolutionary Grooves, saio entera. Arratsaldeon berriro ere Naiz Irratiko entzuleak. Eta gaurtik aurrera asteartero, arratsaldeko 7:00, saio berri bat izango dut Naiz Irratian. Ongi etorri, Aglibitum saiora. Egunon guztioi ongi etorri